esker, hasi behar nintzen agian beste hitzekin, baina hasiko naiz bukaeraraikin. Esango dut nire lagunak eta lankidek eta kideak esaten zuena. La vamos a petar, benetan, ikusita zenba jende dagoen gaur hemen. Benetan, lortuko dugula. Idisten ari gara, esoiko kanpaina honen bukaerara. Plazer bat izan da benetan eta poz hundia izan da baita ere benetan laurak esan duen moduan auzolan erraldoi honetan parte hartzea. Egin dugun lana, egin duzuen lana ikaragarria izan da. Ha sido un auténtico placer, ha sido un auténtico placer Compartir con vosotras y vosotros el lauzolán gigantesco que hemos hecho durante estos días. Es cierto que, por encima de todas las dificultades, estamos haciendo una campaña increíble, increíble entre todas. Hemos notado vuestro cariño, hemos notado, notado vuestro cariño como hoy. Llenando, habéis estado llenando las plazas día a día y eso se agradece. Nos hemos sentido acompañadas, nos hemos sentido aupadas. Eta benetan, milla, milla, esker. Esango, nuque esango nuke, argi eta garbi, viva suek. Conforme la campaña ha ido avanzando, hemos ido eh, confirmando, hemos visto cómo se ha puesto de manifiesto, si más cabe lo que ya sabíamos, de la importancia de estas elecciones. Hemos visto que nos jugábamos mucho. Hemos visto que estaban en juego muchísimas cosas y pienso que estos últimos días todavía lo vemos con mucha más claridad. Está en juego no retroceder. Está en juego no volver al pasado, está en juego no mirar hacia atrás en cuanto a derechos. Y no solo eso, está en juego no avanzar, conseguir más derechos para las mayorías sociales, avanzar como pueblo, avanzar como Navarra. Y ambas cosas, o oh, no son dos cosas, son muchas cosas, es poner límite a la derecha, es avanzar en derechos, es avanzar en libertades. es avanzar y crear una nueva Nafarroa. Todo esto responde a las mayorías, de la, a la, lo que es la mayoría social, esa mayoría que ha votado y que dio su voto a Euskal Herria Bildu. Beste eseren gainetik, herritarren eta gehiengo sozialen lan egiteko engainamendua. Gure herria, estaturik gabeko gainerako nazioekin batera, eskerretik buru jabetzara, eramateko, lan egiteko, lan zintzoa, bai. Lan zintzoa, ziurra eta prinsipio duna. Horize bai da Euskal Herria Bilduk dauzkan ezaugarriak, Euskal Herria Bilduren komunitateak betetzen ditugun printzipioak, Eta horize da baita ere, arrokeria gabe, Erritarren eta herritarrak alderdin interesen gainetik herritarren interesak aurrera eramateko kompromisoa. Y al mirar hacia atrás, Laura ha comentado que hemos hecho muchas cosas y si empezásemos también a enamorar, a enamor, ha hecho, ha hecho nintzen, itzonekin, enumerar. <laughs> <laughs> y enamorarnos también <laughs> porque también como he dicho estos días es importante la cabeza pero también el corazón. Bueno, decía que si nos ponemos a enumerar el montón de cosas que hemos hecho como grupo parlamentario y en concreto con respecto a Nafarroa pues terminaría aburriéndoos de verdad. Pero voy a decir lo que hemos hecho sobre todo lo que me parece que tiene importancia, que tiene peso. Os diría que hemos hecho algo muy importante. Hemos puesto voz, hemos puesto voz a esa nafarroa que es feminista, que es uscalzale, que es soberana, que es republicana, ¿A esa, euskal, a esa nafarroa que es diversa y hemos puesto voz en Madrid. Y hemos puesto voz y es además. Con la idea de que hemos puesto voz, pero es que vamos a seguir poniéndola. Y esto es algo, algo muy grande que hemos hecho, porque si comparamos quienes han estado aquí representando a Anafarroa, Ana veríamos que ninguno, ninguna ha puesto la voz que Euskal Herria Bildu ha puesto en Madrid. La Anafarroa diversa y la Anafarroa que no se conforma con lo que le dan. Eta es Bacarricaoza. Lord aurrerapenak bai eskubidetan, bai legeetan, eta lortu ditugu baitare politika publiko konkretuak, eta esango dizuet batzuk. Hemos regulado la ley de la vivienda, esa ley que a algunos pues, les, ha les, ha... les ha jibado claramente, les ha creado mucho picor. Y esa ley, además, que de ser lo que hasta ahora ha sido y que Al menos todavía es un privilegio, Euskal Herria Bildu, con la ley de vivienda, plantea y quiere que sea un derecho, y así está recogido en esta ley. Se ha conseguido la designación de la Cumbre y del Fuerte San, de San Cristóbal como lugares de memoria, una petición de muchos años, de los movimientos memorialistas y de muchas personas víctimas y sus familiares. Hemos subido las pensiones mínimas más bajas. Estoy segura que aquí hay personas que ya lo han notado. Es cierto que esas pensiones mínimas bajas no posibilitan vivir con dignidad. Pero Euskal Herriabildu, que como decimos vamos a buscar en Madrid a conseguir que la gente viva mejor, hemos conseguido que esas pensiones mínimas, por lo menos entre 90 y 150 euros, hayan subido. No puede solucionar vivir quizás en, con dignidad, pero ayuda mucho. Y nuestro objetivo es seguir avanzando en esto también. Hemos conseguido las subidas de las pensiones mínimas de viudedad y las no contributivas. Hemos trabajado para recuperar las competencias que nos corresponden. Y también, bueno, como sabéis, llevamos ya 19, 20 días con la, lo que es la famosa competencia de tráfico. 40 años hemos tenido que esperar, pero 40 años hemos tenido que esperar a que Euskal Herria Bildu vaya al Congreso a Madrid y consiga la competencia de tráfico. Y esto también a muchos les ha dolido, pero nosotros vamos para eso, para avanzar también en competencias. Y otro aspecto que a algunos y a algunas también les ha, no les ha gustado, pero que nosotros claramente muestra lo que busca Bildum, qué camino tiene planteado, qué proyecto es la subida de impuestos a las grandes fortunas, a las empresas eléctricas, energéticas y también a la banca. Y, además, que nuestras haciendas gestionen estos impuestos. Esto también es avanzar en competencias y, sobre todo, es marcar claramente que quien más tiene que pague más. Y para finalizar, también tenemos que decir que hemos conseguido más inversiones para la promoción de euskera y nuestra cultura. Por eso, cuando me dicen estos días, en los medios de comunicación, que haga un balance, claramente el avance es. mucho más que el aprobado. Pero también no vamos a caer en la, complacencia. Sabemos que tenemos que seguir luchando y que tenemos un mandato de la sociedad de Nafarroa, de esa sociedad, de esa sociedad que no se rinde y que quiere más. Nafarroa con... Era guiñaki era eraginkorrenak Nafarrako eta Euskal Herriko herritarren aldeko politikak Madrilen borrokatu eta gurera ekartzeko. Eta hori posibilizan da badakizu badakizue zergaitik. Zuek hemen zaudetek askok duela la urte Euskal Herria bildu boskatu zuen. Eta zuek lortu zenuten gu joatea Madrilera eta egitea orain arte egin dugun politika. Eta zentzu horretan, argi esan nahi dugu. Ez gara konformatzen. Ez garela konformatzen. Gehiago egin nahi dugu. Gehiago egin nahi dugu. Zertarako, erritarren bizitzako betzeko, eta erabakitzeko eskubidean aurrera egiteko. Eta horretarako, ezinbestekoa da duela laurte urte Euskal Herria bildu boskatu zutenak berriro ere boskatzea. Egon zen jende asko azken momentuan edo aurrekoan zalantzan zeudela eta azkenean argieta garbi zuten Euskal Herria bilduren boskak eraginkorrena zela. Eta lortu genun Madrilera joatea, eta hori lortu behar dugu oraindik ere, jende horri esan behar digu, berriro erronka berdinean gaudela eta berriro boskatu behar duela Euskal Herria bildu, Argi eta garbi. Eta eskatzen dizuet, eskatzen dizuet baita ere pedagogia politikoa egitea. Jende horri eta beste jenderik agian zalantzan daudelak. Esan behar diezu jende horri ze garrantzia dauken, ze garrantzia daukan gaur egun orain ditugun diztigun e, hautezkundeak. Zer dagoen jokoan, azaldu, esplikatu ondo jakin dezaten. Eta garrantzitsua da baita ere, beren burua aurrerakoi, feminista, Euskal Txale, eskertiar no? Giza, Duten, herritarri horiei baita ere Euskal Herria Bildu Boskatzea animatu behar diegu. Beraz, bi mandatu. Berriro Boskatzea, animatzea eta pedagogia politika jakin dezatela zer garrantzitsua den Euskal Herria Bildu Boska ematea. Euskal Herria Bilduk beste inor baino beto ordezkatzen du nafartarren gehiengoaren balio aurrerakoiak, feminista, ekologista, bertzale eta euskaltzalea. Euskal Herria Bildu da Nafarroaren izaera anitza Madrilen ordezkatzeko aukera daukan bakarra. Eta hitza ematen dugu. Gure interesa herritarrak eta gehiengo sozialak babestea izango da. Hori da gure hitza eta badakizuen. Euskal Herria Bilduk hitza betetzen du. Bai, eta esaten duena betetzen du ere eta betetzen duena esaten du. <laughs> Ikasi dugu. Euskal Herria Bildu representa mejor que nadie los valores progresistas, feministas, ecologistas, abertzales y Euscalzales todas estas, estas mayorías que defienden la mayoría de la sociedad navarra. Euskal Herria es la única fuerza política que representa a la Navarra plural, con opciones de obtener representación, la única, y eso nos lo tenemos que creer y tenemos que compartir, que somos la única opción. Euskal Herria es la única fuerza política que está en disposición de representar en Madrid los intereses de esta Navarra plural. Nos comprometemos a defender los intereses de la mayoría social de la, Navarria, de la Navarra social, de la Navarra anicha en Madrid. Y ese es nuestro único interés. Euskal Herria Bilduren kompromisoa bikoitza da. Atzera pauso bat bera ere ez ematea, beti aurrera, siempre adelante, eta eskubide eta eskatasun gehiago eta zabalagoa bila bidea egitea. Beraz, al Kongreso, al Senado, dos papeletas, que las tengo que buscar, dos papeletas, claramente. Seguramente, alguno y alguna, Habrá estado un poco larry pensando que no llegaba a casa y hoy han llegado muchas y todavía tendrán que llegar. Pero aquí tenemos dos papeletas, dos opciones que son muy importantes para que Coldo, para que yo estemos representando a esa Nafarroa -nicha en Madrid. Tenemos dos opciones, dos papeletas, dos compromisos, doble fuerza a favor de Euskal Herria. De una Euskal Herria en defensa de las libertades y de los derechos de la mayoría ciudadana vasca. Dos votos para Euskal Herria Bildu. Bi boska, bi voto Euskal Herria Bildurentzan. Egingenun eta egingo dugu. Gora zuek!